Gauzak apur bat komplikatu dira. Bizitzea ez aldoz arriskutsua. Piztiari begiak ikusi dizkiogu. Izurri berriak ekarri digu kabitu ezina. Orain, etxea eta horma dira, bizkarrean tatuaturiko mapak. Akordatzen naiz, etxera bidean 11 pauso ematen nituela konpainia noblean. Zergatik panpos, orain galdera berriak ditut. 15 zauri eta korapiloak erraietan. Hau da ene ondasun guztia. Piano gainean gosaltzea, etxeko hautsa eta hautsaren kronika. Baina bihotzak dio, han goitik itsaso ikusten da. Gau ilunekoak neguko argiak dira, eta zeru horiek ez dira ezinezko maletak. Eta handi gutxira gaur, han izanik ona naiz. Ezer baino lehen, etorkizuna egunero hasten delako.